Gaur Aloitz ikastetxean bosgarren F-ko gelan arazoa sortatu da. Kusero kutxan sartuko probestuko dut kusero kutxan sartzeko. Kontekatiboarek gutaz gauza bat sartu du. Batean gorriak ikusiko ditu. Kokotera ino nago! Jon, etorri mesedez! Jon, uste dut, Irari, Patrizia eta Unai gaizki begiratzen ari nautela. Ba, lasa, guazen patiela. Ikusiko duzu zerbait egingo didatela. Ba, lasa, guazen. Gaur osteguna denez patio jolasak tokatu zaie, eta Patrizia eta Unai baloi errea aukeratu dute, baina taldeak egiterakoan ager kanpoan utzi dute. Gu taldeak egingo ditugu. Hauek izango dira taldeak. Odei, Mikel, Iker, Naiara eta Ainara gurekin. Eta ni? Zu besteekin. Bukatu da jokua. Hau ezinezkoa da. Denbora guztian agerren kontra. Arazo konpontzeko bitartekariaren gana joango gara. Ane! Zer gertatu da? Baloierrean jolasten ari genuela eta Patrizia, Ainari eta Unai agerren kontra denbora guztian joaten ari ziren. Bazen adostokira arazo konpontzeko. Adostokia arazoak konpontzeko balio duen leku bat da. Hona etortzen gara bitartekariaren laguntzaz arazoak konpontzeko. Adostokia funtzionatzeko arauak daude. Arazoak dituzten pertsonak lasaituko dira. Ondo eserita elkarri entzun egingo diogu. Bakoitzak bere sentimenduak adieraziko ditu, inor iraundu eta lindu gabe. Arazoak konpontzeko bakoitzak zer egin dezakeen azalduko du. Arazoak hitzez konpondu, ez kolpez edo ilanduz. Adostokia gauza konpontzeko lehenengo gauza ongi esertzea eta arnasa hartzea da. Zer gertatu da, Ni klasean kuskusero kutxan papel bat sartu dut eta partioan jolaseetan baloierrean nire kontra joan dira. bai? Bai, baina taktika bat izan behar dugu. Bakarrik onaren kontra joatea. Bakarrik daiko bat. Bai, baina niren kontra beti ez. Badakizu zergatik joaten gara zure kontra? Bilarrik sartzen duzu kuskusero. Eta egia da kuskuseroan sartzen duzula. Bai, baina niri ere bastatuta uste nautela. Hori egia da. Batzuten. Bai. Beti. Zer egin ezakegu arazoa konpontzeko? Berak esartzen beste kuskusero. Eta zuk zer nahi duzu arazoa konpontzeko? Niri ez ustan bastertuta ez ustea. Zuek ager baztertuta ez baduzue uzten eta zuk kuskuseroan ez baduzuan beste sartzen arazoa konponduko da. Bai? Bai. Orain eman besarkada bat. Ikusi duzuenez, ez da zaila arazoa konpontzea. Eta laguntza behar baldin bat zutenean eskatu. Guazen!